Bueno, kasu honetan zuzen bat adieraziko dugu grafikoan. Lehenengo mailako funtzio polinomiko bat. Adibide hau daukagu eta zuzen hau grafikoan irudikatzeko bi punturekin nahikoa daukagu. Bi puntu horiek ateratzeko 1000 forma desberdin daude. Nik zuzenean egingo dut balio taula. Eta bi puntu, edozein bi puntu aterako ditut. Bueno, atera daikedaz, baina ebaketa puntuak beti direlez puntu garrantzitsuak, lortuko ditudan bi puntu horiek saiatuko naz ebaketa puntuak izaten. Orduan, zelan lortzen dut I ardatzaren ebaketa puntuak? X-ari 0 balioa emoten. Jarriko dut hemen, X berdin 0. X berdin 0 denean, 2 bider 0, 0, gehi lau, lau. Eta gero, X ardatza non mozten duen jakiteko, zer egingo dut? Zein da iri eman behar diodan balioa? 0. I berdin 0 denean, zenbat balio du X? 0 berdin 2X gehi lau, beraz, minus lau berdin 2X, minus 2 berdin X. Orduan daukagu 0, lau puntua, eta adierazten dut, 0, lau. Eta minus 2, 0 puntua. Minus 2, 0 puntua. Lotzen ditut bi puntu hauek eta badaukagu gure zuzena adierazita.